saiak betitik ezagututu hemen, ez dakit biziki egiten diren. Hemenik eta 10 kilometretan bada leku bat berezia dena, han egiten dute, han saiek erruten eta egiten dutela, da egoko partia, baren itxasutik behala. Eta hemen unat ikusten dira ehunka saiak, nahiz eta hemenik eta 20 kilometretan haitzen duen laborari batzu eta erraiten saia janiz badela. Saiak ibiltzen dira goziatirelaik, eta pentsatzen beti goziatela, zenta askira askira hilki zerbitzen izan bari maute, beti bat dira saiak, eta negu partian gure pentsetan, eta ikusten ditugu noiz nahi, kabala hilik ez bari bada ere, antxe egonki guaitan. Saia, denek dakiten bezala, beharrezko gauza da, mendien eta bazterren garbitzeko. Gauza onguzie bezala, beren heina baute, hein nua pastuzioz den gauziko onena gertatzen alda txarra. Eta saietan gertatu dena, memento atez paskatuak izan dira, eta orduan populatu da aniz, azkartu dira, umiak egintuzte, eta dehekatu dutelaik gizarta paskatzea, gertatu da sobera sai bazila. Eta orduan, hek nahi behar zuten jan, gozia ziren, behar jakin sai batek bizitzen dela aniz urtez, eta populazioen hori den hori izateaz, izen hor delakoan, goxia dielakoan lotzen dira leheno lotzen ez diren gauzer. Adibidez, balima da kabale bat eri, argi dotuko dira, behi erdi berri bati ere bai. Danen egunean, laumatek egiten zaten, argi bat gira gertatu zaiola pentsian, saiak argi batu dira, jandute, ez zutelakoan aski, beste bat ezin behesia ezan dira eta hauzuek abertituta, doidoia salbatu du bere argia. Oartzen gira ere, menditzale bat, jende bat mendian zendu zen irazumi denbora, kanboko errikoa, eta saiak jaten hasi ziren emakume hura ere. Eta horik ez zira gauza agas normalak, uste dut goxeekin edo kamiratzen duzten beren usaiak, eta horik kaltegarria dira laborariaren dako. Memento atez, menturas behar ziren babestu behar dilakoan. Saiak behar dira, hoi gauza zehua da. Behar da beti neurria txiki eta behute denek oartu ahimatetaz goiti, guai kaltegarriak izaten dira. Ez dugu sekulan erraiten merketa denak desagretaraz, ez dugu goi egiten, neurria txiki. Arno Beltzare ikaragri hona da, bere inean, bera sobera edan eta txarra. Eta saiak berdin.